Kristorekin guk fede bera, bataio bera, Bera jainko da, jaunen jauna guztien aita. Erakusten du hau dela gure bidea, egin dezagun batasun eta bakea. Argatik gora diogu, Kristorekin guk fede bera, bataio bera, bera jainko da, jaunen jauna guztien aita. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jesukristo gure jaunaren grazia eta jainko aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedi zuekin. Arratsalde-on zenideok, Eukaristia ospatzeko elkartu gera. Jainkoaren hitza entzun nahi dugu, bere bizia hartu nahi dugu gure bihotzean, benetan gure bizitzak fruitu ugari eman ditzan. Hau da, Eukaristian ospatzen duguna eta Eukaristia gure bizitzetan gertatzen duena. Aitor ditzagun gure pekatuak, misterio santuak ospatzeko gai izan gaitezen. Jesus jauna bihotz urratuak salbatzera bidalia, erruki jauna. Jesus jauna pekatariei dei egitera etorria. Kristo erruki. Kristo erruki. Jesus jauna gure alde otoitz egiteko aitaren eskuinaldean zaituguna. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara, egin dezagun otoitz. Oi jainko, ondatzun ikusezinak dituzu maite zaituztenentzat. Piztu gure bihotzean zeure maitasunaren garra. Zu gauza guztietan eta gauza guztien gainetik maite izanez, guk asma ditzakegunak baino handiagoak diren zuk agindutako ondasunak irits ditzagun. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitarte zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Ezekielen profezia liburutik. Honela mintzatu zitzaidan jauna. Gizaseme, hitz egin nire izenean Israelgo artzainen aurka, hitz egin nire izenean artzainei. Hau dio jainko jaunak. Zoritxarrekoak beren burua bazkatzen duen Israelgo artzainak. Ez alda hartaldea artzainak bazkatu beharrezkoa? Ez nez elikatzen zarete, artilez jasten, eta arkumerik izenenak hiltzen dituzue, baina ez dezue hartaldea zaintzen. Ez dituzue ahulak indartzen, ez gaixoak sendatzen, ez da zaurituak lotzen ere. Ez dituzue desbideratuak hartaldera ekartzen, eta kaldutakoen bila ere ez arete joaten. Baizik eta indarrez eta gogorkeriaz esarri diezue zeuen agintea.
eta artzainik gabe ardiak sakabanatu egin dira, eta basapestien harrapakin bihurtu. Mendi eta muinoetan nora ezean dabil nire artaldea. Lurralde osoa dago sakabanatua, eta inor ez da hartaz arduratzen, ez haren bila joaten. Entzun beraz artzainok jaunaren hitza, ala ni Jainko jaunak. Nire hartaldea larrutua eta basapistia guztien harrapekin izan da, artzainek ez duelako eta nire hartzainak ez dira nire hartaldeaz arduratu. Aitzitik, beren burua zaindu dute eta ez nire hartaldea. Horregatik entzun hartzaiok jaunaren hitza, hau dio Jainko jaunak. Hartzainen kontra ekingo diot, neure hartaldea itzultzera behartuko ditut eta hartzain karguti botako. Horrela ez dute aurrerantzean bere burua bazkatuko. Hoien hortz artetik aterako ditut ardiak eta ez dituzte berriro elikagai izango. Hau bai dio jaunak, ni neu egingo naiz hartaldearen kargu, neu arduratuko naiz hartaz. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna. Jauna dut hartzain, ez naiz ezeren beharrean. Jauna dut hartzain, ez naiz ezeren beharrean. Jauna dut hartzain, ez naiz ezeren beharrean. Larrugurietan etzanarazten nau, urbazter lasaira eramaten eta indarrak dizkit berritzen. Bide segurutik narama, bere izenari ohore ginez. Jauna dut hartzain, ez naiz ezeren beharrean. Ibar beltzilunean banabil ere, ez naiz gaitzaren beldur. Zu nirekin bai zaude, zure hartzain makilak lasaitzen nau. Jauna dut hartzain, ez naiz ezeren beharrean. Aleluia, Bizia da Jainkoaren hitza, bizia eta eraginkorra, eta barneko pentsamentuak eta asmoak aztertzen ditu. Aleluia, aleluia, aleluia. Jauna zuekin. Jesukristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan, Jesusek parabola hau esan zien ikasleei. Zeruetako erreinuarekin, mahasti nagusiarekin bezala gertatzen da. Goizean goiz, bere mahastirako langile bila atera zen. Eguneko lansaria, silarrezko txanpon batean izketatu ondoren, mahastira bidali zituen langileak. Goizeko 9 aldera berriro atera zen, eta beste batzuk plazan lanerako zain ikusirik esan zien. Zoazte zuek ere nire mahastira, eta ordainduko dizuet bidezko dena. Eta haiek ere joan ziren. Atera zen berriro 12 aldera eta 3 aldera. Eta gauza bera egin zuen. Arratsaldeko 5 aldera ere atera zen. Eta beste batzuk oraindik geldi aurkiturik esan zien. Zertan zaudete hemen egun osoan lanik egin gabe. Haiek erantzun zioten, ez gaitu inork hartu lanerako. Hark orduan zoazte zuek ere nire mahastira. Iluntzean mahasti nagusiak esan zion arduradunari, deitu langileei eta emaiozu bakoitzari bere soldata. Azkenekoatik hasi eta lehenengoetara. Etorri ziren bada, arratsaldeko 5 eta zilarrezko txanpon bana hartu zuten.
Lehenengo ordukoek txanda iritsi zitzaienean bestek baino gehiago hartuko zutela uste zuten, baina haiek ere zilarrezko txanpon bana hartu zuten. Orduan nagusiaren kontra gaizkiezaka hasi ziren eta esan zioten: azkenengo hauek ez dute ordu bete besterik lan egin eta gurekin berdindu dituzu, egun osoko nekea eta beroa jasan dugunokin. Baina nagusiak erantzun zion haietako bati: adiskide, ez dizut bidegabekeriarik egiten. Ez alginen zilarrezko txanpon batean izketatu? Tori dagokizkuna eta soaz. Zuri bezain bat eman nahi diot azkeneko honi ere. Ezin ote dut neure diruaz nahi dudana egin, ala inbidia duzu ni ona naizelako. Horrela bada, azkenengoak lehenengo izango dira, eta lehenengoak azkeneko. Jaunak esana. Eskerrak zuri, jauna. Zenide maiteok, zoazte zuek ere nire maastira. Hau da, jaunak, behin eta berriz, gizon emakume guztiei luzatzen dien mezua. Zoazte nire maastira. Zein da jaunaren maastia? Hau, bere Eliza. Jaunaren maastia gugera kristau elkartea. Bidean goazen kristau elkartea. Zer nahi du jaunak? Herri eder eta handi bat osatzea. Guztionzat lekua dagoen maastia. Guztionzat lekua dagoen herria, Eliza. Ezin ditugu kateak jarri. Ezin ditugu ateak itxi. Ezin ditugu bizkarrak eman jendeari. Guk ez dugu deia egiten, jaunak Jesusek egiten du deia. Batzuk orain dela urte asko entzun genuen jaunaren deia. Eta fede ibilbide eder batean goaz. Beste batzuk agian orain gutxi entzun dute Jesusen hitza, Jesusen deia eta bidean jarri dira. Beste batzuk ez dute nahi Jesusen gonbitea entzun. Zein izan behar da gure jarrera? Beti bihotzak zabalik. Orain dela urte asko Elizan dauden pertsonekin eta bihotza zabalik orain kristau herriara etorri diren pertsonekin. Nik beti arrisku bat ikusten dut Elizan. Eta arrisku hau da. Batek esan dezake, ni urte asko nijoa parrokian lanean, edo ni urte asko Elizbarrutian lanean, edo ni konbentuan ez dakit zenbat urte nijoan, eta besten gainetik jartzen gara. Eta hori ez da jarrera ona. Jarrera ona da zerbitzu apala. Bai, orain dela urte asko kristau herrian, Jesusen maastian dauden pertsonekin, eta berriz diot baita, orain guregana etorri diren pertsonekin. Beti bihotz zabalik, zerbitzu apala. Zergaitik izaten ditugu askotan, Elizan, Jesusen maastian, zatiketak, liskarrak. Apalak ez gara lako. Apalak izaten bagara, besteak onartuko ditugu, besteak benetan maitatuko ditugu. Jaunak egin gaitzala, benetan apalak. Besteak zerbitu eta maitatu ditzagu. Eta postu gaitezen gure Elizara, maastira etortzen diren pertsona guztiekin. Eta bereziki orain etortzen diren pertsona guztiekin. Hori eskatuko digu jaunari.
Aurkeztu diezazkiegun jaunari gure eskariak. Jainkoaren herri berria den Eliz elkartea, bere hartzain, arduradun eta elizkide guztiekin batasunan bildurik, izan dadila Jainkoaren erreinuaren hotzegile eta ezaugarri. Eska dezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Lan bila dabiltzanentzat, naiz gazte, naiz helduentzat, izan dezala gizarteak lana eskaintzeko bidea eta lana dutenen izan dezatela erdibanatzeko jarrera. Eska dezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Lekaide eta lekaime kontemplalariek, denen alde eta denen izenean otoitzean biziz, erakus ditzatela betiko erreinuko diren balio nagusiak. Eska dezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Jaunaren afaria ospatzen duen elkarte honek, izan dezala betik gaixoen, behartzuen, presoen, naigabetuen eta biktimen kezka eta ardura. Eska dezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Gaur sorkundetarrak, konzepzionistak, Beatriz de Silva, ere fundatzailea ere ospatzen dute, gure Elizbarrutian, Donostiako Elizbarrutian, sorkundetarren bi elkarte ditugu, Donostian, Kristobaldegin, eta Azpeitian bi elkarte. Hauen alde ere, otoitz egingo dugu, jaunak bedeinka ditzala, bi monastegi hauek hainbeste otoitz egiten dutelako, baita gure alde. Eska diezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskariak eta egin gaitzazu benetan apalak. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Bedinkatua zu jauna, zerulurren jangoikoa. Zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri dizugun ogi hau. Lurraren indarrak eta gizakiaren lanak sortua. Hauxe egingo zaigu biziaren ogi. Bedeinkatua zu jauna, orain eta beti. Bedinkatua zu jauna, zerulurren jangoikoa. Zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri dizugun ardo hau. Mahatxondoaren indarrak eta gizakiaren lanak sortua. Hauxe egingo zaigu betiko zorionaren edari. Bedeinkatua zu jauna, orain eta beti. Zenideok egin dezagun otoiz, guztiok batean Eliza osoaren opari hau jangoikoari eskaintzerakoan. Jainkoa honetzeko eta gizakia salbatzeko. Onartu jauna gure doain hauek horien bidez harreman miragarriak ditugu zurekin. Egizu, zeuk emandakoak eskainiz, izan dezagula zu zeu hartzeko grazia. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. gora bilotzak, Jauna bat dauzkagu. eskerra jangoiko gure jaunari. Egokida eta zuzen. Egokida bai eta zuzen bidezko eta salbagarri. Nonai eta beti guk zuri aita guzti zantu horri eskerrak ematea. Jesukristo zure seme maitearen bitartez. Kristo da izan ere zure hitza. Haren bidez egin dituzu diren guztiak. Ura bidali diguzu salbatzaile eta erosle. Espiritu Santoren egitez gizon egina eta Virginiagandik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santua irabazteko,
gurutzean bezoak zabaldu zituen, eta heriotza ezerestuz nagusi agertu zuen piztuera. Horregaitik aingeru eta santu guztiekin, guk ere zure ospea eta aintza goresten du, bihotz batez kantari. Santu, santu, Santua nira guztie, ainko jauna, zerulura, betenik dauzka, zure dizdira, Santu zara bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek zeure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala ogia hartu, eta eskerrak emanez atitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliza harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esan. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatua barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. hil eta piztu zarela jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregaitik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu. Zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzara. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Frantzisko gure aita santuarekin, Frantzisko gure gotzaiarekin eta elizgizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak. Eukariste honetan, gure otoitzean presente ditugu, Txomin, Mari Carmen, Nieves, Narciso eta Carlos, eta hildako guztiak ere. Harritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki sakizkigu arren gu guztiok, betiko bizia iritsi dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia Doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, Beatriz de Silva ere, haiekin batean gorez zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan. Zuri aita jainkoa alguztidun horri. Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen.
Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, beldur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena. Etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun honetako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegunez edo. Eta ez gaitzazu tentaldea, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik. Emaiguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen. Eta estualdietan sendo. Betiko sorionaren itxaropenean. Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erretza, zurea koste eta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zeuk esana da apostoluei. Bakea usten dizuet, neure bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari, eta ez gure pekatuei. Eta zure goga den bezala, emaiozu elizari bakea eman batasuna. Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea izan bedi zuekin. Eta zure espirituarekin. Eman bakea alkarri. Bakea zure. Bakea. Hangoikoaren Bildotxa, zukentzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Hangoikoaren bildotxa, zukentzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Hangoikoaren bildotxa, zukentzen duzu munduko pekatua, emaiguzu bakea. Ona hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatua kentzen duena. Zoriontsuak gu jaunare maira deituak. Jauna, ni ez nahi zino zu nere etxean zartzeko, baina zartzen bat eta zeratuko nahi. Gure ondoa jauna, ego zaitez beti, zuzara gure bide eta gure abezi. Gure ondoa jauna, ego zaitez zara gure bide eta gure bizi. Zuzara jauna zu gure hartzain eta gu zure hartalde. Nora ezean ibiltzen gara, ardi gaixo zu gabe. Nora ezean ibiltzen gara, ardi gaixo zu gabe. Gure ondoa jauna, ego zaitez beti, zuzara gure bide eta gure ondoa jauna, ego zaitez beti, zuzara gure bide eta gure bizi. Zuk ezagutzen gaituzu gero, zuzara gure zure ondoan
Egin dezagun otoitz. Jauna, sakramentu honetan Kristorekin bat eginik, zure errokeari deika gaude apalki. Izan gaitezela lur honetan zure semearen irudikoago. Haren zorion bera izan dezagun zeruan. Errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Jauna zuekin. Berenkasa itzatela jangoiko algustidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, gabon bat izan dezazula guztiok, zoazte jaunaren pakean. Agur Jesusena, Virginia maitea, agur itxasoko izan,